Bueno, egun hon eta eskerrik asko eh, etortzea gatik ongi, ongi torri gaurren ordiziko Euska, Euskal Jaien inguruko eh, berri emateko deituak izan zeate eta eh, horretarako bizka bat e, egun hauetan ospatuko diren ekintzen inguruko azalpenak emateko hemen daude alde batetik e, nola ez ordiziko alkatia Josemeri Santamaria eh, bestaldetik e, Eusko Jaularitzako nekazaritza eta arrantza izena luzeagoa dauka, baina seguru ordea den bitxororoz. E, Idea zabal jatorri izendapeneko e, Mirian e, Molina eta kutsa gizartek intzatik anen handerra izpurua. E, azalpena kondona beraik emango izkitzue, baina nik e, Gipuzkoako foru aldundi bezala, beti bezala, bi mezutxo nahiko ez. Bat, e, Gipuzkoan zehar herri askotan Euskal Jaiak ospatzen dira, Et, baina en, ordiziko Euskal Jaiek zerbait berezia edo beste engandikan pixka bat berizte maldi madira igual da ordiziko Euskal Jaien bizkarrezurra ba, nekazaritza eta Euskal e, nekazal produktuak direlako, nez? Baserriko produktuak, baserria eta nekazal produktuak, ez? Eta zentzu guretzat pozgarria da, pantxorreko hemen en, ematia, Eta baita ere, ba, Euskal Jai hauetan antolakutuko diran nekazaritzarekin zer daukaten e, ekintza horietan babestu eta laguntzeko e, laguntze hori ba, guretzako e, pozgarria da eta guztu ondiz egiten dugun zerbait, ez? Eta bigarrengo e, mezu eman eko nik uste dut, e, ja, laugarrengo aldia edo ez dakiz emagarrengoa da, eta uste dut, e, lauretan gauza berdina esan detela, e, gu foru aldundi bezala Euskal Jaiak eta Euskal Jaien inguruan antolatzen diren nekazaritzarekin, e, nekazaritzaren inguruko ekintzak, lehiaketak eta horri, hori eh bueno, ba urte guztiko lan baten en, en eskaparate edo aurkezpena da, ez? Eta guk gipuzkako Foru Aldundi bezala, eh uste dugu eta gaur da momentua igual ez eskaparate horretan aurkeztuko direnekin bakarrik gogoratzeko, baizik eta urte guztian lan egiten duten hoiekineen eh, gogoratzeko, ez? E, gu saietzen gea baserritarren eta nekazarien bizi baldintzak eta lan baldintzak hobetzen. E, hau azken batean e, turrean edo edozein leiaketata bezala da, ez? E, irabazi batek egiten du berrun txirrindolari irtengo dira, bai irabazi batek egingo du, baina beste 189 hoiek beharrezkoak dira turra antolatzeko. Ordiziko jaietan ere jungo dira baserritar batzuk, produktu batzuk, baina hori e, antolatu gali izanten da atzetikan sektore bizi bat dagolako. Eta guk ez genduken nahiko e, ordiziko jaialdi hauek, e, o, jai hauek, edo beste edozein ekintza folklore utxu batean gelditzia. Atzetikan sektore bizi bat egon behar du eta horretarako lehen esaten duen bezala urte guztiko lanada beharrezkoa. Ez? Beste gabe, nik ordena ez dakit, e, uste lehna bizien Jose Miri Alkateari emango dio eta, sí. bueno, zuek azalpen emango dituzue. Ezker dago, Xabier. Bueno, nire bai, egun guztioi, eskerrak ematen eh, hasi nuke beti generalen eskerrak edo eskertzak bukarako uzten dut, eta horten, bueno, ba, ba hortik hasi e, urtean zehar, eta, bueno, eh, jaietan, azokak, eta, bueno, bide lagundit eh, guztiak eskertuz erakundeak, foru aldundia eta asko jarritza noski, baita kutsa, e, noski nola ez, eta bueno, ba, e, gurekin ere baita bide lagun dugun e, jatorrizko zendapena, baina baita ere prentsa, bazkenen prentsari gabe ere, ba, akertuko ez baliz guzti hau esitituko, eta bueno, hortan baita baita futxeskoak ezartelako. Hau esanik, bueno, ba, xaberrek epatu duen e, ardatzarekin, dobizkarra zurrorekin jartxugu nahiko nuke ere. Asteazkena azkenean egun nagusi izango da eta egidea da astean zehar e, hainbat ekitaldi ditugula eta nekazaritzarekin edo lehen zerikusi zer duten hainbat ekintzekin ere. Eta bueno, hoiek horrela izanik ordizia, aste honetan bihurtuko da erakusleio Euskadiko Euskal Herriko erakusleio nagusian. Horrek ez nahi, beste aste ez ez dugunik e, hori ere. Azkenean e, ordizia aste azkenero paraiso batetan bihurtzen delako eta e, guzti hau posible egiten e, dutenak bazkaren baserretarrak e, e, dira ba beraien e, lana eta sortzua beti gorrepatzeko okerra nagusia da eta bertan e, plazan bertan arrazken honetan ba bereziki hori egingo e, dugularik ba bere e, lana dignifikatu e, nahi dugulako eta baita ere bultzatu nahi dugulako ide nagusi bat baserretarrek duten garantzia naturaren kontserbazioan E, horretarako, erakundeen konpromisoa badugu urtean zehar e, demostratzen dute. Eta, e, bestalde, ba, guzti hau taldea osatzeko beharrezkoa dan beste baten konpromisoa nahi dut aipatu. Eta hau da, eroslearen nahi ere. Eroslari gabe, elegoke, baseretarrik. Orduan aldertzatik ba puntzezkoa da eta berrezkoa da. Azkenean kate honetan eroslearen e, garrantzia eta erosaren konpromisoa em, kalitatezko produktua izateko. Ta gainea, askotan ez da konturatzen, eta baserretarrekin egoten zarenean konturatzea, zea, beraiek zeimimoz, zeimimokin, asteazkenean plazara merkatura juna horretik, bezperan horla jasotzen duten produktua, fresko, kuretzat, mai gainean izateko. Ordun hori ere, babaita, esan e, beharrean nago. Bestalde, bueno, Ordizia Euskoa jaiekin Euskal tradizioen zaindarian e, baita e, bihurtzen da. E, jai guztiak edo aste guztia bajazten dugu hainbat e, ekintzaz. E, euskal ekirola, e, Euskal dantza lehen aldiz. E, euskal Herriko dantza txapelketa mistoa lehen aldiz ere e, Ordizian e, ospatuko e, dugularik e, ez, urrengoan, eta hori, bueno, ba, gipuzkako dantza biltzarran e, kideen e, bidetik. Bertxolaritza ere, ba, e, bueno, azoka, lehen sektorea, baserria, badana, azkenean e, bihurtzen da, e, tradizio, tradizioan eta bueno, guzti horren e, e, bueno, ba, nik uste gara ikurre dela gurea. E, Eskabarate nagusia e, bihurtuko da, e, azte azkenean, eta horten, ba, hortiziak, ba, badu, baditu baita berrikuntzak. Zazpiron da berreta margute, betetzen duen herria da ordizia. Eta horren arira, ba, saiatzen ari gara, urtean zehar rospatze ditugun ekintza edo gitalde guztiak, jazten, ba, bueno, ba, azkenean, e, ekintza gehiagorekin. Horten, ba, ipatzeko, asteazken bertan, donostiko maustaldia ordizian e, izan genuen, e, azoka ba, musikaz e, girotuz, e, goiz e, guztian laun kontzertuekin, gaur bertan, gauean, kaotiko taldea izango dugu e, ordizian, eta bihar ere, ba, jarraituz, ba, e, taldearekin goizen, e, man, e, e, gure euskarari e, guna izango dugu goizean, baina iluntzean gozategi taldearekin ba, izango dugu baita ere, ba, musikarrak egiteko e, aukera. E, asteazkenean, arrasalean ere, berrikuntza bezala, izango dugu telekotuzetik e, abiatuz, ba, bisita gitatuan, zehestua e, alde zar, e, inguru guztitik. Ostegunean, ba, delikatu zen bertan baita dugun beste e, erakusketa bat, e, erakusketa den bisitak itatu zen gudu. Hau da, hau da, pixuak eta neurriak. Ostiralean berriz, e, kafkaren naukia, literatura, bertxolaritza, lehen arteko ikusentzun ezkoa izango dugu. Eta lehen esan dut emezela, dantzaldia, hau datorren e, larun batean izango dugu. Gipuzkoar erara, ba, orresku, e, txapelketa e, mistoa. E, bukatzeko, azkenean protagonista ba, gazta da ere, eta azte azkenean ba, beti bezala e, azokaren barruan gaztaren, zabal gaztaren lehiak eta ospatzen dugu. E, horren e, e, barruan ere, ba, ba ditugu eta eberrikuntzak, E, eta bueno, ba, beti bezala, ba, bukaeran, ba, beste momentu magiko bat izango duak, jakiteko zein dan, ba, mm, e, e, erabazlea, eta gero baita ere, ba, gero ondoren datorren e, enkantea. Baina horretik, bai izango dugu, eta hori baita lehen aldiz, aitortza e, momentu bat. E, finalisten, amalo, azkeneko finalistak, amalo finalistak, bere aitortza e, garikurra edo diploma baita jasoko dute. Em, azkenean batek edo irurek ematen bat dute, edo bostek. Azkenen e, pixkate fama gehiago, bueno, azkenen edugu baita guztieken baita partekatu e, alden geienekin baita e, momentu hau. Homenaldiak baita izango du baita tarte bat e, Mikel Zeberioren zat. E, aurten jaso du gastronomia esaria eta bueno, ba, Mikelek ba, horreziarekin eta lehagetarekin ba, izan duen e, kompromisoa ba, nire dugu baita aitortu e, lehagetaren e, barruan baita. Eta gero bukatzeko, ba, Iazabal gaztaren kofradiak ba, sekulo kolona du, guzti haue aurrera e, ateratzeko, eta aurten ere berrikuntzen artean, ba, duela jairu urte, ba, gaztarekin ba, hainbat saiakera, eta hasi baldin bazan egiten ba, bueno, egun bateko jardunaldian, aurten ja nazioarteko e, kongresuan e, bilakatu da. Hiru urte ondoren, hiru urteko lanen ondoren, ba, bueno, ba, kofradikidek ba, bere lan egindute, dute, eta nazioarte mailan ba, kongresu garrantzitsu bat, E, antolatu dute, bai da urriko lau bost e, egunerako. Gonbidatu gatzeko, gonbidatu e, bueno, ba, zuen e, e, publiko guztiari, ba, guztiei, ba, ordi zia bitxitatzeko, azte azkenean, aztean zehar ere, eta noski edozein egunetan ere. Mi esker. Erakunden laguntza eta babesak aipatu du eta horien artean noski esko jablaritza eta bertan daukagu bitxor horroz, sailburu urdea. Bai, bueno, eskerrik asko, Xabier, eskerrik asko, etorri izaten guzti hori. E, bueno, guk urtero bezala, ingo dugu, ba, ferionen e, balorazio bat, balorazio positiboa, oso positiboa egiten dugu, behar beharrezko ikusten dugu, gaina erakunde desberdinek parte hartzen dugu eta babesten dugun e, jardunaldi jardun bat izaten da, eta behar beharrezkoa gizarteratzeko gaztaren balioa. Urtero esaten dugun mezzuk e, e, errepikatuz, e, eh, aipatu nahiko eh, gutxi gora bera gero ustez midian kemango ditula jatorri zinda paneran izendean datu zehatzagoak baino e, eh, kilo inguruko eh, ekoizpena izan da urtengoa eta horrek esan nahi du konsolidatu dela Bo, dakizuen bezala bi eta amarrean lur jozuen ekoizpenak behatzireun da e, eh, behat kilo ingurukin eta behintzet konsolidatu da ekoizpena E, eh, beize gora egin du eta bueno, alde hortatio ba, guretzat pozgarria da eh, ba, idia gaztak eugitzea eta jatorri izendapenak eugitzea bat behintzat egonkortzea bere ekoizpenean, eta hori garrantzitsua da. E, gogoratu behar dugu, orain azte gutxi gaina izan gen duen e, e, notizitxarra, eta izan zen aldan ondon e, erretzea, eta horrek noski kalte egiten dio ikusi beharko dugu urrungo urtetan oinola, eta urrungo hilabetetan oinola e, egonkortzen den, baina bai aipatu nahiko genduke hori. E, guretzako helburu nagusie da E, lehen sektore indartsu bat izatea. Eta kontutan izan bar dugu, ia lareun famili bizitiela, jatorri izin da baitean, horietako irureun da batek e, esnea saldu egiten dutela, eta dauzkagu egun da hogeita bi gaztandegi, horietako berrogeita malo gainak ipuzkoan direlarik. Orduan, hor badaukagu ekosistema ekonomiko potente bat. Baina ekosistema ekonomiko potente horretatik aratago, kontuan izan bat dugu, ba, ekintza ekonomiko honek, bai naturari, bai paisaiari, Eta bai, gizarteari egiten dizkion, hainbat mesaideak. Nekazaritzaren eta kasu honetan abeltzantzaren funtzioan horren baitean, kontutan izan behar dugu, ba, gure hartzaiek egiten duten ba, naturaren babesa, guan izazunaren babesa, e, paisaiaren e, eraikitzea, eta nola ez baita gure kulturaren eta kortetzea. Eta guzti horrek, gazta batek datzen do, ez bakarrik balio ekonomiko bat. Lareun familioietatik haratago doan e, balio izugarrizko, produktu bat dugu, eta hoi babestu nahi dugu. Eta horretarako ezinbestekoa da horriziako e, merkatuan, astero eta bereziki egiten diren jardunaldi berezietan e, balioan jartzea gazta hori. Guzti hori transmititzen delako eta gizarteak ezagutu barra daukelako. Bueno, azken mezue beti esaten dugun bezala, benetan nahi baldin badugu, etorkizunean e, Euskadin, EOTA, hartzaiak e, eta gazta izatea, ba, kontsumitzaileak badu bere erosketa utuarekin kapazitatea guzti horri bultzada bat emateko. Nahi baldin baduzu etorkizunean hartzantza izatea, paisaia zatea, izatea, bionistasuna e, izatea, landa berdeak izatea eta kalitatezko e, produktu oso oso onbat bat kontsumitu nahi baldin baduzu, bildur barik kontsumitu e, euskadiko produktuak eta kasu honetan idea zabal jatorri izendapeneko gazta. Zati guzti hor tara kontribuitzen harituko zara. Eh? Beraz, mezu nagusie kontsumitzeiari, erosi bertako produktuak, ez zelako, bakarrikai kalitatea hondiko produktu bat erosten, eta kontsumitzen, baizik eta erizaldako gure herriaren etorkizuna bermatzen. Eskerrik asko. Da, gazta ipatu duenez, eh, gaztaren inguruko datuak emateko zinobeto, Mirian Molina baino. Baik, eixo gunon, eta eskerrik asko guzti behit ortegatik, eta e, nerekin ezin eta doden erakunde guztiei, zen haien e, e, aie, laguntzari gabe, hau ezin izango sala posible, eta batez be, e, ordiziko kofradiakoi, e, bueno, ba, urtian zer egiten duten lanagatik. E, eta gainera gure sektore, sektore bu, e, bultzatzen duten e, e, egun horretan, eta ez bakarrik egun horretan datorren beste azkenen, bain, baizik eta urtian zehar. Eta bueno, Euskal Jaiak urdiziko Euskal Jaiak bereziak dira, horiek bakigu, baino e, urte urte jarraitzen da e, gazta e, protagonista modun eta hori ezkertzeko da, eta da, e, egun haundila gure, txar, gure sektorerako eta oso hunkigarria baita. Orduan, <coughs> e, bueno, badatuak gutxi gora bera bitxo bitxorrek, baino, e, gaztandegi kopurua mantentzen da urten, hor badau kasu edatuak aurtik baita ere, eta, bueno, ba, araban hogeita bi gaztandegi daude, e, boste bizkaian, berro hogeita amala eta hogeita maika nafarrun. hori e, sektore nahiko e, bueno, sendotuta dago eta eta, eta e, ondo doa eta e, ekoizpen aldetik baita ere, urte gogor batzuk pasa ustian gogoratzen duzu, eh? Am, e, 2000 malautik e, ekoiztetatuko gaztako purua egotzen ari da. Hala ere, aurten e, oso gural ditzarra dugu eta, bueno, igual gogoratzen duzen orapirian hemen baita ere hartzen eguna orkesten ez da buf aurten oso txartu ingo dugu. Eta, bueno, bai, az, urte hazi oso gogorra izan zan eta nabaritu zan e, e, kiloko, kiloko puruan. Baina, bueno, gero ja azken dia betetan, no obetu da, e, desberdina da segunetan, un baino. Eta, eta bueno, pues, gainera, e, ba, bueno, batzuk ikusita e, orain e, e, gueldiona eta belarrando dago eta hori, ba, luzatzen ari dira piskate kanpaina eta horregatik, badatuak datu denak izatia ez da posible, baina, bueno, espero dugu gutxi gora bera, e, Eta, irureunda hogei tona inguru ekoiztea aurten. Beraz, ba, bizkat murriztutan ikuste baietz, baino oso, oso, oso gutxi. E, gero hori lehiaketari buruz hitz egiten, e, bueno, eskartzeko da baita ere izan duzue e, ba, bueno, ba, pizkate aldaketa aurten edo nobe aurten bigarren fazera pasatzen diren amalau gaztan egiri e, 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 ba, pizkate diploma gaten, matiado, e, bat egin lekutxo egin bat egin hor ba peskat zabaltzeko e, lehiaketako onurak haientzako eta bueno ba nik uste ez dakit horregatik ez dakit zergatik baina bueno nik uste aurten e, gasta gehiago izango dugula <coughs> lehiaketan gaur bukatzen da izan emateko epea hasi oraindik ez daukagu e, zenbakea... ba, eh, esateko, baino gaur goiz ez bederatzi, e, oza, bederatzi tan, ba, eukan berrogeita eh, amaika apuntatu, eta nik uste pasaten urtean berrogeita ja, zazpi arte hartu ja. zuten parte, or, beraz, aurten e, gazta gehiago izango dugula. Eta, eta, bueno, bat ez, e, ja bakarrik bukatzeko, ba, peskate ezan duten modun, eta, ja, bueno, pues, beti aprobetaten dugu hori esateko, E, ba, bueno, ba, e, gure herrian daukaguna ingurua eta hori dana kultura eta dana denon arteko erabakia da. Hori hori eta hori e, e, jarraitzen izaten eta ba nola ba mantentzeko ba ba e, baserri ba, aldean egon behar gara gizarte modun urtian zehar eta hori iteko ba kontsumitu hori propuesta errespetau jakin e, gerturatu eta eta bueno haien haien e, sektoraren alde egon eta agertu gertu egon eta hori egiteko ba datorren aste azkena eta ba bueno au, aukera politena baina urtean zehar baita hor dizin aste azkenero eta beste inbatlekutan lekutan ba daukasue aukera eta bueno espero dugu e, bueno aurten ere disfrutatzea beti besala gure gaztarekin. eskarik asko eta bukatzeko underraise furua kutsa gizartekin zati. Osondo, eskerrik asko Xavier, eskerrik asko ona, ona eta egunon. Bueno, aipatu dalen ere kutsa partei dela, ba Ordiziako Euskal Jaien eh, jaietan eta eta bereziki ba, ezaguna da baita ere ba sari nagusia ematen dulako gazta gaztaleiaketan, ez? Gaztaleiaketa da azken finean proiektu handiena dun eh, ekintza. Eta, eta datu abiratu zekitaldi ere, gehiar, berroita mala urte dara matzagu ordiziakin elkarlanean, e, beraz, urte mordoa badira, nik uste dut, mila betziron da asitako gai badela, baina berrogeita mala urteko bide hori egitea, ba, guretzat ere ba, pozgarria da ez. Eta azken finean, gazta eta berak eta sari nagusi horrek daukan oi eta enkanteak e, garrantzitsua da, baina ez garrantzitsua soilik bertan saria jasotzen duten e, gazta, gazta egilei gatik, baizik eta urte guztian, xai bezala ez, turrean batek irabazten du, Baina horrek daukan oi gero albidetzen dulako baita ere, ba, ezagutaraztean, nolabait, egiten den esfortzu guztia eta egiten den eh, lan guzti hori. Ez? Eta nik hori azpimarratuko nahiko nuke, ez da terrepik akorra izan nahi, hemen asko aipatu da, eta detalle guztiak eman dira, baina nik uste hori dela hori dela garrantzitsuena, ez? Olako ekintza batek ematen duen eh, hartzun hori, ez nola baita. urtean, Jose Luis Odriozorak irabazizun, eh, aiaako eh, agen gaztandeiko e, nagusiak, Eta, eta urtengo begira baita ere baita ere ikusi, bueno, nabait, ze prozesu ematen den aurrera, ez? Aipatzen zu Mirianek gaur goizean itxiko e, dela nolabait izen, izen emateko epea. Gero astelenean uste dut, e, ja entregatu dituzte dituztela Amabia baina lehen gaztak ere, ba zean, e, an ordizian eta gero astazkenean egiten den ibilbidea ere bai, ez? Dantzari eta txistulariekin batera, ba gazta hoiek e, frontoira eramanez, horrek ematen dion xarma berezi horrek ere, bueno, gauza, gauza polita da eta bizkar gure kulturaren islada dere, ere bada nolabait, ez? Eta bukatu horretik baita ere ipatu, ba, alkateak esan duen bezala, nola aipamen bat egin ba, Mikel Zeberi hori, ez? berak egindako lana aurten ba, itortza bat egin zaio, eta lortutako saria horrek ere, ba, nola ba, gure gastronomiari, e, ba, handia eman dio, eta itortza hori egiteak ere, ba, nik uste gauza, gauza polita dela, ez? Eta beraz, ba, hori, eskerrak eman de, denoi eta, eta bertan parte hartzen duten,

Bueno, pues eh, desde el punto de vista de los datos de producción, que todavía no tenemos finalizados porque la campaña sigue abierta, eh, bueno, podemos decir que, que se está estabilizando la producción de Lidia zabal. Que después de unos años eh, duros eh, durante la crisis, desde 2014 la producción se va recuperando. Sí que es verdad que este año eh, parece que no vamos a llegar a la producción del año pasado, pero la reducción de la producción va a ser eh, poco significativa. A principio de campaña pensábamos que iba a ser mayor porque el arranque eh, fue bastante duro desde el punto de vista climatológico. Como sabéis, nuestro producto y nuestras ovejas, eh, bueno, pues, eh, su producción depende realmente de la climatología porque pastan en el exterior y, y eso afecta. Pero bueno, al final la primavera ha sido mejor de lo que esperábamos y bueno, pues. Eh, Ahora mismo los campos están estupendamente y algunas queserías han alargado un poquito hacia atrás la, la producción, con lo cual parece que casi casi vamos a llegar a la producción del año pasado. En cualquier caso, eh, un asunto totalmente coyuntural, porque el número de, o sea, evidentemente por la climatología y porque el número de queserías, bueno pues se mantiene y bueno pues el sector está, está estabilizado en ese sentido. Son 122 queserías en, en esta última campaña y, y bueno pues el sector productor de leche también bastante bastante bueno, Ordicia se convierte en guardián de la tradición eh, vasca a través de diferentes actos eh, y eventos, eh, tanto culturales, eh, musicales eh, y demás, y sobre todo por la conservación de la propia feria, pero eh, este año no en mano cumplimos 750 años para eh, poder eh, engalanar el programa pues, con actos eh, más singulares si cabe. Entonces, dentro de ellos, aunque ya ha pasado, este pasado miércoles eh, celebramos, tuvimos la Quincena Musical de Donosti en Nordicia con cuatro eh, conciertos y ya hoy mismo ya empezamos ya con las, con las novedades ya propias a partir de ahora. Eh, eh, hoy anoche tendremos el grupo caótico en, en Nordicia para disfrute de, de, la, de la juventud. Eh, luego a partir de la semana que viene, pues tendremos el propio miércoles a la tarde de la mano de Delicatuz, una visita guiada, teatralizada eh, por el casco histórico de Ordizia. Eh, el propio jueves también dentro de Delicatuz, eh, estamos teniendo una exposición sobre pesos y medidas eh, antiguas para poder eh, conocer y transmitir eh, también eh, a la sociedad actual pues eh, las medidas también del, del pasado. El viernes disfrutaremos también con un, eh, una actuación eh, que mezcla literatura, el virtualismo y la música con Peyo Ramírez, eh, John Maya y Usual alberdi eh, llamado Kafka en Aulquia. Y luego el sábado siguiente, el que viene, pues tendremos por primera vez el campeonato de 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 danza eh aloguipuzcano en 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 Orizia va a ser el primer campeonato de dantaris eh mixto que se va a celebrar por primera vez y encima en Orizia con lo cual bueno, pues con esto vamos a contribuir eh de alguna manera a hondar en la igualdad también de oportunidades, pero luego también como no en, la, en lo que es la propia eh tradición dantari. Y luego con respecto a lo que es el día grande, el mismo miércoles Eh, el protagonista, como bien se ha dicho, es eh, el queso Díaz Ábal y en el propio concurso organizado por la cofradía de, cofradía del queso Díaz Ábal de Orticia eh, bueno, se incorporan una serie de novedades. La primera de ellas eh, es que los 14 finalistas últimos, los que pasan a la final, van a tener eh, un, propio, un reconocimiento propio con un diploma. Vamos a homenajear también a una persona que ha sido premio nacional de gastronomía, como es Miquel Leceverio, por su contribución y compromiso con Nordicia y con el concurso ese mismo miércoles. Y luego, bueno, pues la cofradía, llevando ya años y trabajando en torno a, a la contribución del pastoreo eh, y el queso de montaña, sobre todo, eh, en, a través de una serie de jornadas técnicas, pues este año va a celebrar un congreso internacional los días 4 y 5 de, de octubre. Sí, comentaba que el, el consumidor tiene un, una herramienta muy poderosa en su mano, que es su opción de compra, y realmente utilizando esa opción de compra puede asegurar el futuro de, de un sector primario que contribuye a, a, una, a la sociedad de una, de una manera clara, generando una actividad económica y generando pues productos alimentarios de alta calidad, pero también tiene a través de la multifuncionalidad que tiene otra contribución muy importante a, a, todo, a toda la sociedad vasca en este caso, que es el mantenimiento del paisaje, la biodiversidad, el mantenimiento de la cultura milenaria. Entonces, realmente detrás de un queso hay mucho más que un producto alimentario. Realmente detrás de un queso existe todo un sistema de valores muy complejo que ha sido construido durante, durante miles de años y realmente entendemos que eh, si queremos tener... Y si queremos mantener en el futuro un sector primario dinámico, rentable, competitivo, que contribuya a la sociedad en toda esa multifuncionalidad, el consumidor tiene, con su capacidad de compra, la manera de poder mantener ese sector primario y no está solamente contribuyendo al, al mantenimiento de un sector económico que tiene un aporte de multifuncionalidad, está asegurando también el futuro de nuestro pueblo, con lo cual realmente existe la posibilidad y existe. Eh, la posibilidad en cada uno de nosotros de poder contribuir a ese futuro con la opción de compra. Siempre recordamos al consumidor que si realmente quiere mantener eso, tiene la, con su opción de compra la forma de contribuir a ello. ¿Listo?